guzti hau bukatzeko, zenbat gauza interesgarri. Goiz guzti hau bukatzeko, zenbat gauza interesgarri. Hausnartzeko ta ikasteko, hausnartzeko ta ikasteko. Entzunarazten, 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 entzun. Asotako guztiakin, asotako guztiakin, zerbait lortuko dugu lan egiten elkarrekin. Entzunarazten, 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 entzun. Norberaren ekarpenak, norberaren ekarpenak, garrantzitsuak direla sentitzea da bidea. Entzunarazten, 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 entzun. Alfombra luze honetan, alfombra luze honetan, beste urte bat gehitzea geldituko da benetan. Entzunarazten, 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 entzun. Noiz dia interesgarri, gaiak interesgarriak, bidea zabaltzerako jakimina eta egarria. Entzunarazten, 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 entzun. Herria entzuteari, aniztasuna izen leike, aniztasuna izen leike, aberasteko guztiei. Entzunarazten, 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 entzun. Pertsona konektatzea, pertsona konektatzea, proiektua garatzea eta herriaren ongizatea. Entzunarazten, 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 entzun. Etorkizuna begira, etorkizunai begira, itxaropena edukitzen eta ez itxarotea. Entzunarazten, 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 entzun. Momentua ulertzen, momentua ulertzea, jendea ezagutzea eta ezberdintasunak onartzea. Entzunarazten, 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 entzun. Eraldekateren bila, eraldaketaren bila, joan beharko ginake galdu gabe